Tailer horrek haurraren garapen pertsonala eta kreatiboa laguntzen du, 3 xede dituelarik, heziketakoa, soziala eta artistikoa. Segurtamenezko kuadro batean, haurra bere munduan murgiltzen da ludikoki, mugimendu librearen bitartez. Arnasketa, lasaitasuna, entzutea, interakzioa, errespetua garatzen ditu. Eta konfiantza eta babatekotasuna bereskuratzen. Ikasten du emozioak gorputzaren bizi motoreak bezala konsideratzen. Ikusgarri baten montatzeraino posible da, haien mamitik abiatuz. 2 urteetatik haurtzaintegian eta 18 urtera egin daitezke tailerak. Astean, publikoari idekiazko kurtsoetan, baita ere periskoler delako taileretan, eta erakasleekin partaidetzan, zailtasun edota ikusgarri bat montatu nahian diren klaseentzat.